Bueno, pues ahora vamos a vivir el momento para muchos cumbre del carnaval, que es el comienzo con la diana, y bueno, a ver si nos respeta un poco el tiempo y empezamos con ambiente y bueno, con ganas de darlo todo. Diana da, bueno, bainauteren hasiera bat, eta azkenen momentikoa, baita ez? Zerbait herrikoia guztiz, dena kateatzea kalea, pijama jantzi eta bandakin kale betetzen diat, azkenen bai, zerbait herrikoia eta oso garrantzitsua inauterintzat. Musikari bezala, banetzako inauteritako momentuik politena. Como músico de la banda, pues también, porque es el comienzo del carnaval, casi ya oficial. Una experiencia pues única, pues por el ambiente que es y de todo, la verdad es que muy bien, a gusto. Nik uste bandako musikari bezala baita dala hola bizion, zerbait? Nik ez dut Diana inoiz ezagutu ez bada jotzen. Eta horrek suposatzen duena dela momentikoa gurea da jotzen. Nahiz eta luz gorra egiten den, eta baita ere bandagiroan sortzen da nik uste zer berezi dela. Nahiko nekagarri egite zaigu batzutan, baina hasiera hori izaten da ziraragarria guretzako eta polita, oso polita. Eta ne partetik gaiz, lehengo diana izan da bandakin jotzen tala, eta azkenen oso berezia da ere baita. Eta nik uste banda oso importantea dela diana ere bai, azkenen dalako diana gidatzeuna eta diana ematen duna kalez kale. Bueno, hombre, son un par de horas que sí, se nos hacen un poco duras, las disfrutamos, pero bueno, es nuestro trabajo también un poco. Egia dana da, azkenen Diana gabe ez ginakela, jotzen ez baginak egongo, igual oiengo ginakela. Zaikan, jotzen ez bagaude, ez gara identifikatzen Dianakin. En un momento como este, pues en un momento como este me acuerdo, por ejemplo, de mi padre, que está en Yurramendi, bueno, pues también le gustaba disfrutar el carnaval y bueno, pues seguro que se acuerda también y gustaría tenerlo aquí también, disfrutando de este momento. Gure aita Santi Balza musikoa zen, eta pixkat beragandik ikasi genuen musika, eta berak sartu zigun mundu hontan, bera ere bandako partaidea izan zen. Eta pixkanaka musika ikasten hasi ginen, nik dauzkat beste bi ahizpa ere bandan jotzen dutenak, Josun eta Itziber. Eta denak sartu ginen mundu honetan. Eta gero eneko ere bandako partaidea zen, eta guk seme-alabak izan ditugu eta pixka bat mundu hontan sartu ditugu ere eta guain hasi dira ere bandan gurekin jotzen eta gustora.
Bandan kriston giroa dakeu, bai heldu, bai gazte, denak elkarren artean oso ondo bat egia esan, eta kriston giroa da, azkenen gero bazkarik ite janen, Santa Cecilia egunen bezala, eta afarik eta parrandan topatzea janen tala, askotan elkartze gara, bizan adin batekoko besteko, eta kriston giroa dakeu elkarren artean. Ez, banda noski, azkenean bikotek eta gauzak asko india, jende asko ezagutu geha hor, koinziditu dugu adin bereko edo inguretsuko jendea, eta bueno, sortu dira harremanak, eta bai, ondo. Mateo ez ez, baina Tolosako bandak 2028an 200. urte horrenengo du, 200. Tolosan instituzio gutxi izango dira 200 urte egiten ditunak, eta hori banda da, eta jende igual ez da kontziente hortaz. Eta azkenen banda instituzio herriarena da, eta herriai ematen dien musika, eta beste 200 bizi ditzala, baina horrela, osasun onarekin edo. Azkenera banda herrin betian hiperresente honan instituzioa, azkenen bai inauteritan, bai gabonetan eta bai San Juanetan talara oso presente daun instituzio bat izan ere, instituzio garrantzitsua herriantzako, eta gazterea honen jarraipena ematea eta hau luze irautea polita da ere baita. Bueno, nik uste 200 urteko transmisio bat egon dela hemen generazioz generazio, eta badala leku bat, lehen esan dugun bezala adin desberdinetako jendea dagoena, eta gauza asko ikasten diena elkarrekin, eta hori oso aberesgarria da. Eta herriarentzako, iruditzen zaiten ondare importante bat dela, musika banda, azkenen herriko jendeak parte hartzen duen banda bada, herriko jendez osatutako banda bada, eta nik uste hori baloratzeko gauza badela. Eta musikalki herriari aportatzen dion hainbat kontzertu, ekintza, eta nik uste hori mantendu beharreko gauza badala herriaren adalako azken finean, ez? Eta, atento goteko, 200. urte horrenean, gauzak izango dira, eta ez bakarrik banda, sino herria partaide izango da 200. urte horrena, eta ezkenen 200. urte horrena dena nadala.